Kaixo, Jon Fernandez naz, Berria egunkariko kazetaria eta Pentsioen geroa liburua aurkeztera gatoz. Eztabaida sozial baterako gakoak ematen ditu liburuak. Kazetaritza lan bada, nik Berrian lehendik landu izan ditut pentsioen inguruko gaiak, eta hau izan da bidorretan sakonago lantzea. Liburu hau oinarritzen da elkarrizketa askotan, pentsiodunak, ekonomistak, soziologoak, hainbat jenderekin hitz egin dut eta pixkat ardaztu da pertsonaien gogoetetan liburu hau. Liburuaren asmoa da pentsio sistema publikoen krisia edo deitzen den hori pixkat aztertzea, ikustea nondi datorren, ze sustrai dituen, eta errezeta bakarrik ez dago, baina planteatzen dira ze aukera dauden, da ze zailtasun dauden pentsio publikoak bideragarri egiteko. Eta gero zelan pentsioen gaia ez da gai isolatua, beste gai ekonomiko eta sozial asko gurutzatzen dira hemen, eta asko hitz egiten dira, eta eztabaida batzuk ere sortzen dira, pentsioekin lotuta dauden gai horien inguruan, lan merkatuaren prekarizazioa, sexu arrakala, soldata arrakala eta pentsio arrakala, aberastasunaren banaketa, eta ematen duelako asmoa da bentsat ikuspegi orokor bat eta gako batzuk ematea pentsioen etorkizunerako eztabaida baten inguruan.